Bueno, Baskarik asko etorreza detelako, e, lehenik eta bainengo eta orkestu mailean gaudenak, alde batik Sebastu Rutuza dugu e, foru aldun dian estrategikoko zuzendaria. Beste batik daukat nire e, Agustin Erkizia Euskal Herriko Universitateko kampuseko erretore, e, Gipuzkoa kampuseko erretore ordea. Eta baita ere izaskun suberbiola, itxasgela pasaia elkarteko presidenta dena. Orduan, <coughs> nire partitik bintzat, e, bat egingo dut e, zentzua emanaz gaurko ekimenari. Dakizuen bezala, etorkizunare ikiz e, proiektuan ba, arkitektura bat e, aur, entolatu dugu, alde batetik hausnarketa egiteko, eta gero hausnarketa hori ba, e, pixka bat eramateko lehentasun batzuetara, eta lehentasun horietan e, proiektu pilotoak, eksperimentazio aktiboa jarri dugu martxan. Eta hori izango litzateke, etorkizunare ikizen e, bideo bide horri nagusia. Nola nahi ere, uste duguna baita ere paraleloan importantea dala gizarteari sake librean proiektuak aurkezteko modu auztea. Daukagu bide bat hausnarketarako eta ekintzarako antulatua eta estrukturatua, baina bestaletik baita ere gizarteak bere ekimena maien biztanda da guk jadagoeneko ezarra ditugun e, etorkizuneko erronka nagusien inguruan, ba hor e, euren proposamenak egiteko aukera eduki dute. 2008-tik hasi ginen hori egiten, 2008-tik hasi ginen hori egiten, 2008-tik hasi Eta guk uste dugu gizartearekin elkarlana izateko beste modu badala, beraz etorkizunarik ezen e, tresna oso garrantzitsua baita ere. E, 2000 mm. eta 2000 amazazpian, e, bi, arte, bi urtean artean, hogeita amabos proiektu berritzaile jarri dira dagoeneko martxan, eta nola eskatzen dugun edo bentseta abideratzen dugun proiektuak partekatuak izatea eragile diferenten artean, Eh? Ogeita proiektu onartu ditugu, baina eragileak irurogeita amar izan dira iruro, iruro mar eragilek martxan jartzen dituzte proiektu guzti horiek. Izan daitezke unibertsitateak, udalak, enpresak, ene enpresa diferentea, sozioa de anonimoak edo kooperatibak, e, e, elkarteak, gizarte antolatu osoak dauka aukera bere proposan emanak egiteko modu partekatuan eta hori egin dute orain arte. Eta aurten, esan dugu, orain arte iruro mar, ba aurten beste ogoita iru jarriko ditugu martzan. Eh? Eta eragileak izango dira, ogoita zortzi. Guztira, e, urte hauetan, gizarteak, gizarte eragileek berreun proiektu aurkeztu dituzte, e, ia irureun eragile e, partaide izan direlarik. Ikustu duzuen bezala, ekimena oso e, sendoa izan da, e, proposamen asko egon dira, eta horrek esan nahi duena da, alde batetik, gipuzkoako gizarte antolatua, kezkatua dagoela etorkizunarekin, eta gaina proaktiboa dela. Proposamena dauzkala, eta proposamen hori gaina ekintzarra hartzeko ba gogoriz dagoela horretarako horretarako ba foru aldundiarekin elkarren hori ba eurentzako baitare lagungarria da em Nike esango nuke 2018an atal batek daukala eragin nagusia eta hori da bazterkeria arriskuan dauden pertsonen atala eta ekizuen bezala foru aldundiak elkarrekin proiektua jarri zuen horretarako propio eta kasu honetan Egingo dugu, e, lehenago aipatu dut ez, hogeita e, iru proiektu ditugula eskuartean, hogeitatik bederatzi, lerro berezi batekin martxan jarriko ditugu elkarrekinen enfokearekin. E, bederatzi, espezifikoki elkarrekinen inguruan. Onartu ditugu bederatzi proiektu, eta e, ia gipuzkoako bailara gehienetan garapen agentzien eskutik burutuko ditugu. Beraz, elkarrekin, dakizuen bezala, bazterkeria arriskoan dauden personen integrazioa lanaren bidez, hori da konzeptua, elkarrekin hori edatu nahi dugu gipuzkoako baiara guztietara. Eta horretarako, orain arte, foru aldundiak, arlo ekonomikoan, elkarlana zeukan, baiarekin eta garapen agentziekin, eta guk egin da elkarlana hori edatu arlo sozialera. Beraz, bazterkerian dauden personak, persona imigranteak pilpilan dagoen debate honetan, guk uste dugu persona horiek gizarteratzeko tresna oso polita jartzen dugu lamartxan, eta gaina hori edatu lurralde osora. E, guk daukagun intuizioa da enplegua dala gizarteratzeko tresna importanteena. Eta e, hortik, ba, nik egin dut, dut, errepaso oso bizkor bat, baiaretan ze estenategi daukagun, ze proiektu daukagun, banan-banan. Eh? eta saiatuko naiz baita ere laburtzen. Lehenengoa, deba barrena eta deba goienan, dagoeneko 2008an egin zuten ja, gure eskutik, e, e, izan eskutik, azterketa eta kontraste lan bat, arlo horretan. Eta orain, e, bakoitzak bere aldetik, 2008an egin dutena da, sarea martxan jarri, gizarte sarea horretarako, e, informazioa, koordinazioa, e, bideratze, e, personen e, asistentzia personalizatu hori aurrera atera, prestakuntza burutzeko, persona horien prestakuntza burutzeko, eta baita ere euren enpleguaren ba, e, errazte bat egiteko. Alegia, enplegarritasuna indartu, eta gero enplegu duin bat edukitzoko aukera eskaini. Hori, deba barna eta deba goienan. E, esaten dudan bezala, bertako de, garapen agentzien eskutik. Goierrin, E, egiten dutena da enfokea diferentea. E, esaten dutena da, kasu hontan oso lurralde industriala izan da goierri, emakumeek lanerako, perfil hontako, e, bazterkeri dauden emakumeek dauketela zailtasuna iristeko enplegura, eta beraz egiten dute e, planteamentu espezifiko bat emakumeekin, batipat eunkien edo tekstilaren e, sektorean. Eta horregatik, egiten duguna da, egingo dutena, kasu honetan, eskutik, gure eskutik egingo dutena da, emakume horiek identifikatu, prestakuntza propio bat eskaini hortarako, eta gero, e, gipuzkoako edo goierriko kasu honetan, enpresetan praktikak eskaini. E, beraz, itinerarioa bat, ja, markatzen jartzen, martxan jartzen da. Gero, e, beterri buruntza e, baiara horretan, egiten dena da, lankidetzako gobernantza eredua martxan jarri, erakunde publiko, E, gizarte eragile guztiok, garapen agentzia, eta horretarako laneratzeko proiektua martxan jartzen dira, bai zartzaroaren arloan, atalean, bai basolanetan eta baita ere sagardo botiken bestiklapen berzik, e, atalean. Hor ikusten da, nitxo hietan badagoela, bazterkeri arriskoen dauden pertsonak lan egiteko aukera. Eta gero, sartzen gera, talde batean, urola, eldia, urola erdia oartze aldea, bidasoa eta urola garaia, lau baiara hoietan, lau garapen agentziek, bai, e, bultzatuko dutena da, mm, neurri handi batean saretzea, eh, sarea egitea eta gero sare hori bideratzea zenbait kolektiboetara. Adibidez, bidasoan espezifikoki 45 urte baino gehiago dituzten pertsonak, gazteak, formakuntzare gabekoak edo migranteen kolektiboei. Eh, ba, alde batetik sare antolatzen da eta bestetik sare hori ja proiektu pilotoekin ja martxan jarriko da hori izango litzateke, lau hoetan egin beharrekoa. Ta azkenekoa Tolosakoa, kasu hontan etxeko lanean ari diren personak, batik bat emakumeak, eh, hor prestakuntza egoki bat eman eta mendekotasuna duten personei laguntza babesa eskaintzeko, ba, e, lan horretan trebatzeko dinamika bultzatuko da Tolosaldean. Guk e, uste dugu, beraz, guretzako bintzet, e, eh, bazterkeri dauden pertsoneak gizarteratzeko tresna importante dena enplegoa dela, enplego duin bat eukitzea, eta eh, guk, ah, esan adaukagu dagoeneko, rgi tresna hori konsideratzen dugula zubi bat, baina ez bertan eh, bere horretan enkistatzeko, baizik eh, lagungarri izan dadin transizio bat bezala, eta helburu eh, e, nagusia izango da enplegu duin bat eukitza persona horiek. Hoiek e, persona horiek enplegu duin batekin lortuko dute benetan gizarteratzeko bermea. Eta egia da, une honetan etorkinak egunero dauzkagula, etorkinan kasua egunero, egunero dauzkagula egunkarietan. E, gure obligazioa da, etortzen diren persona horiek, transitoan bali ere, ba, behar dan bezala hartatzea, zaintzea, babestea, baina nik eskatzen dagoena da baita ere, epe ertain eta luzera, zer egiten dugun hemen gelditzea eta hemen bizizatea erabakitzen duten personekin. Hoyotatik asko bazterkeri arriskuan egoten direlako. Eta guk uste dugu behar dugu la estrategia balduraldeikuspeditik erakundeen arteko elkarlanen eskuti, baino gizartearen parte hartze zuzenarekin, beraz etorkizun araikiz e, eskemaren barruan, guk uste dugu eskema hori Martxan jardibartala guztion artean integrazio hori lortzeko. Gizarteratze hori lanaren bidez, lan inserzioaren bidez lortzeko. Hori da gure helburu nagusia. E, hori egiten dugu justiziaz, eta egiten dugu gizarte solidario garelako. Eta egiten dugu baita ere, berdintasunaren alde egiten dugulako. Baina ez horregatik bakarrik, hori da arrazoi nagusia, baina bada beste bat arrazoi bat niretzako oso, oso importantea dana. E, la razón, la razón añadida a la solidaria para e, fortalecer el proyecto de, de Torquizunarikiz ligado a la inserción de las personas en riesgo de exclusión, elkarrekin, el carrekin, Eh, la razón añadida es que Guipúzcoa se encuentra en un proceso imparable de envejecimiento y eso tiene consecuencias sociales directas, también desde el punto de vista de la sostenibilidad de nuestro proyecto como territorio, en el ámbito social y económico. No podemos olvidar que el 1 de enero de 2018, eh, sin la incorporación de la población inmigrante, eh, ese, ese, en ese momento... Guipúzcoa contaría con 1.300 personas menos. Y sin embargo, con la incorporación de la población inmigrante, Guipúzcoa, como decía, a 1 de enero de 2018, contaba con 1.164 personas más que el año anterior. Es decir, perderíamos 1.300 personas y sin embargo ganamos 1.164. Ese es el escenario, es la contribución que hace la población inmigrante. A este contexto de bomba demográfica que significa el envejecimiento de la población, que afecta directamente, evidentemente, a la población, eh, digamos, que tiene eh, accesibilidad al empleo y que, por lo tanto, contribuye con su esfuerzo a la sostenibilidad futura del territorio. Este es un dato para mí relevante y pone en contexto también el esfuerzo que estamos haciendo para la inserción de las personas en riesgo de exclusión y las personas inmigrantes en Guipúzcoa. Um, Nik beraz esaten dut da danak gerala beharrezkoak gizarte honetan. Inorrez dugula bazterte baztertu behar edo bazterrean utzi behar. Eta danak geralako beharrezkoak alegina guztion artean egin barra daukogu inor bazterrean gelditu beztegin. Eh eta sentzu hortan baita ere daude beste e, desandutez bederatzi hoiek elkarrekinen beste amalau proiektu proiektuauzkagu eta gaurkoan e, bi proiektu honen e, ordezkari e, izango diren E, bi persona e, dauzkagu, ez? E, lehen nuen duen Agustin eta Iztaskun, baina lehenago itza emango dio zebasi, ba pizka bat e, berak ere bere enfokia egin dezan, ez? hor e, nagusiki dauden beste 14 proiektuen inguruan. Bueno, neraletik e, aipamen txiki batzuk, e, ba e, nik uste dut diputatu nazioak ondo azaltu delako marko orokorra, nik bakarrik azpimarratzea, ba bueno, e, ba deialdi hau irugarrengo deialdi hau beste jarraipena dala eta eh bizkataz zuei, ze esparrutan o ze lanildoetan e, proposa ze lanildo proposatu ditugu ba proiektuak hor txertatzeko. ez? E, lehenengo deialditik e, garrantzia handian ban genien e, bi lanilduei alde batetik eh gobernantza e, eta berrikuntza e, gobernantza publikoan txertatzea eta baita ere e, lurraldeko e, garapen komunitarioa. E, bi lan hildo horiek, hau ba, goberna, lankiditzazko gobernantza eta lurralde e, ga, e, komunitarioari dago kionez, ba, iru, iruetan mantendu dira eta, bueno, e, deialdi honen muina izango li, li, li txatek, ez? Eta neru horretan, e, one, e ba, zei proiektuak onartu izan dira amalaborietatik e, esparru honetakoak, ez? Gero, e, bigarren godei aldean, lehenengo egon, garrantzia handia eman genion, porque utxunea eindakoa azna, zenbait aznarketetan eta ikusi genuen, utxunea handia zegoela ba, e, eskaintza formatiba edo, eta enpresen beharrak zituzten artean. Eta beste alde batetik, e, gazteen orientazio profesionalean ere, hor bat zegoela ba, zer egin handi bat, ez? Obetzeko, e, lan e, esparru interesgarria eta potentea, ez? eta orduan hori bigarrengo deialdean sartu genuen eta hirugarrean ere bai eta horrek pisu pisu e, desente izan du eta baita ere 14 proiektuetatik ba hor kokatuko genituzke lau proiektu, ez? Eta horietako bat ba e, Agustin Erkizia Ordeak ba aurkeztuko e, du horietako bat, ez? Horiei erantzita ta irugarrengo honen berria da, baina oso lotua E, ...gazten orientazioa indartzeko edo botzeko esparru horretan baita ere e, markatu dugu ba zientzia eta e, teknikak gaietan ba hor bat nabaritzen da eta bereziki e, neska edo emakuen artean ez eta ordun baita ere azpimarratu dugu deialdi honetan ba horren e, inguruan ba proiektuak aurkeztea ba, utxun hori ba, alt, hurrian, ba, ba, gutxitzen joateko. Ez? Eta horren or, barruan ere, ba, malo bi izan dira hor kokatzen direnak. Ez? Ordun berez ikusten ditugu e, orientazio profesional dago eta eskaintza formatiboa egokitzea beharretara, Ba, azkenean ba, or, baitare sei proiektu ditugula, ez? Hori edia ba, pixka da nagusiak. Eta irugarrenik esan nuke, eta hori izan da berria kasunetan, ikusten genuen gazteen parte hartzea ba, sustatu behar genuela etorkizunarik izorren barruan, ez? Osa, bereziki, eta ordun dun, e, iriki gendun berezi bat, ba, horrelako proiektuak txertatzeko, ez? Hau da, e, lurraldea dituen erronka horien aurrean, ba, gazteek zer iritsi daukaten, zer proposamen daukaten, ba, horiek ere pixka bat maigainan jartzea, eta horietatik ba, bi proiektu dauzkagu, eta horietako bat ba, gero izaskunek aurkeztuko digu, ez? konkretuki hor badago proiektu bat, ba, hogeita eskola o instituto e, implikatu ditugu, ba, beren proiektuak egiteko, eta kasu honetan, e, ia markatu, erronka markatuta dago. Erronka da ingurumen inguruan, gazteak, ba, bere proposamenak, eta gaina itxasuari lotuta, eta gero itxaskunek ondo lotuko. Ez? Hemen erronka ia finkatuta dago, baina iruditzen zego oso erronka, e, potentea dela eta gazteak gazteko horretan ba zer esana bar dutela, ez, eta eta bere parte aktiboa horretan. Eta horiek izandia, ordun, eh esparrui dagokinez, ba markatu ditugunak, ez? Eta azkenekoa eta hortania ez hartuko, porque Marklek sakonki aztertu du e, ba elkarrekin mar, elkarrekin marco horren barruan, ba garapen agentzin bitartez eh landu nahi dugun ba lan hori, ez? Eta bueno, kasu honetan guk bultzatu nahi duguna da nagusiki basareak osatzea gabinetetik butzaten dugun deialdi honetan, baina gero sare horiek osatu ondorenen, ba, elkarrekin horret e, beste ba, programa batzuk eta e, bultzatu ditzake datotzen zen urtetan, ez? Bixka bat, baina saretze hori egitea ba, oso oso importantea iruditzen zaigu. Eta bueno, ordun nik azpimarrakatuko nuke ba izaten ari da, ba datu eman ditu diputatu nagusiak eta bueno azpimerratzeko, ba adibidez an proiektu bat jarri zan martxan bizilabe, eh hor azpiti azkotiko eskual e, eskualnean eta bueno, azkenean hor gaztek ere e, ba bere e, gai teknikoetan eta hori ba, e, jabetzen eta hortan e, lantze bat egiteko pro, proiektu bat izan zen, eta bueno, e, gero Bilba, Bilbon ere e, garatzen ari dira, eta urtengo deialdean, Ba, horren garapen bat e, e, STEM edo zientzia eta teknik, e, gai teknikoen inguruko e, lanetan aritzeko ba, jarraipen badu. du. 2008an proiektu bat egontzan baitare ba, e, zenbait lehiaketetan Lehiaketa teknikoak Lego moduko lehiaketetan partatzeko gazteek proiektu bat bultzatu zan eta hoietako proiektu baten <coughs> Axular Lizeoa aurkeztu zuen e, bere ekipoa eta bueno espainiko irabaz gertatu zan eta aste honetan e, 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 egin da Europa mailako lehiaketa eta Axular Lizeoko taldeak hirugarrengo e, postua lortu du osea 19 E, estaduetatik egon dira e, zenbait e, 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 talde, eta asular lizeoko taldeak, ba, irugarren gelitu da e, Europa mailan eta hori proiektu hori, ba, iazko deialdean, ba, bestuta genuen e, hemen, ez? E, Kansat, e, uste dala, e, lehiak eta horren e, itzena. Eta, bueno, eta esan dakoa, e, eta ba, berezitasuna egonda, ba, gazteen parte hartza sustatzean eta bueno, honekin ba hitza pasatu zenuke, ba Agusti Bai, barkatu Agusti, hitzartu horretik segundutxo bat, e, aurrekontuen ikuspeditik, e, 2016ko deialdian 600.000 eurokin hasi ginen, eta gero urrengoan 720, aurrengoa 700, bueno, nahi genuke 700.000 inguruan egonkortzea e, deialdi honen kopurua. Hori izango litzateke e, ekonomikoki estenario, zatik eskerrik asko. Diputatu nagusi jauna, kudeak estrategiako foro zuzendari jauna, pasaiako itxas gelako arduradun Andrea, jaun Andreok, egunon. Gure erronka unibertsia egisa, gure ikasgeletatik ateratzen diren ikaslei, aukera kualifikati bat ematea da. Ezagutzaren transmisiotik arago doana eta gure abezalako gizarte konplexu batean balio erantsi handia duten trebakuntza ukiesinak Bilduko dituena, gure gazteen talentuari ahalik eta etekinik handiena atera beharra edukagu. Senzu horretan, Euskal Herriko Unibesea da guztiz badator gipuzkako forraldundiaren keskarekin. Talentua sortzeari eta erakartzeari begira. Izan ere, talentu horren garapena gipuzkako gizartera itzuli eta honen aurrera bidean lagunduko du. Honela, proiektuaren lerro estrategikoen baitan, uda honetan lehen aldiz, abian jarri dugu egokitu izeneko programa. Euskal Herriko Unibertsiadeak, Gipuzkako Baskundearekin eta Foro Aldundiaren laguntzarekin, amalau eta amazazpi urte bitarteko gaztei zuzendutako uda kampuseko eskaintza berria da egokitu. Unibertsiade errealitatera eta enpresa mundura modu ludikoan urbil daitezen ahalbidetzen duena. Horrela, ikasle horiek mundu asko ere egokiago zein eraginkorragoan ezagutu izango dituzte batetik. Urrengo fasean eskure izango duten formakuntza eskaintza eta bestetik Gipuzkoako enpresa sarearen errealitatea. Beti ere, beraiek zuzen zuzenean egiaztadezaten dezaten euren gaitasunak eta talentua ikasketa jakin batzuekin lerrokatuz lehen edizio honetan hiru ikastegiek parte hartu dute. Informatika Fakultatea, Gipuzkako Ingenieritza Eskola eta Arkitektura Goi Eskola Teknikoa. Esan beharra dago, antolatu izan diren sei taldeak denak bete direla, beraz alde horretatik anarrakastatu izan da ekimena, eta hau kontuan izanik datorren urterako bikoizte espero dugu, alegia gutxienik beste hiru ikaste gizartzea eta ikasleko purua ere eunda laurogeira pasatzea. Dos son los objetivos principales de esta nueva oferta estival. Por un lado, mejorar la orientación profesional del futuro alumnado universitario mediante el establecimiento de un mecanismo innovador de coordinación y colaboración entre la educación universitaria y la preuniversitaria. Y un segundo objetivo es acercar la oferta formativa de la Universidad del País Vasco a las necesidades de la sociedad guipuzcoana y, en particular, del tejido empresarial del territorio gracias a la colaboración con la Cámara de Guipúzcoa. Con la puesta en marcha del programa no se trata tanto de adaptar la oferta formativa de la UPVHU como de dar a conocer al futuro alumnado cuáles son las titulaciones y los perfiles profesionales demandados por el tejido empresarial de Guipúzcoa, contribuyendo así a la generación del talento especializado que necesita este territorio. En la universidad bien sabemos que más allá del capital financiero, más allá de las infraestructuras materiales, el capital humano es el verdadero valor que decide la suerte de las sociedades humanas avanzadas. Hemos invertido tiempo y recursos en nuestros jóvenes y debemos aprovechar esa fuente de riqueza, de saber y de bienestar. Por ello, es imprescindible la colaboración estrecha de todas las instituciones, tanto públicas como privadas, en el cuidado y el fomento del talento personal que concurrirá en el enriquecimiento de la sociedad donde esa persona y ese talento se asienta. El programa Egoquitu es un paso más en esa dirección. Por parte nada más. Eskerrik asko. Bueno, alguno on ahí. Eskerrik asko ongidapenagatik eta eskerrik asko eman dugu zuen, eh, ba laguntzagatik, benetan guretzako ba, oso garrantzitsua da ba, horrelako ba, bueno, pues elkarlanak e, egitea. Pixka bat kokatu egin nahi zaituztet, nondikan gatozen, nondikan jaio garen eta nondikan sortu den ba, hemen gaurrez ba, ari garen ba, proiektu hau. Proiektuaren izena, Ecofish, e, gazteak aldaketaren protagonista da. Eta itxasgela elkartetik eh, ba, datorren eh, ba, ba, bueno, egitasmoa da. Itxasgela elkartea ba, pasaian, orain dela ja urte batzuk, ba, jaiozan, e, elkartea da, eta erritikan bertatik e, ba, jaiotako ba, ba, bueno, pues, e, elburuak betetzeko itxasoara, e, begira, e, ba, egon den herri hori pasaia, ba, beti ere ez, ba, itxasora begira, baina era jasangarri batean ba, e, e, izateko. Bueno, hortikan e, jaiozen e, elkartea, eta bueno, ez gara, ez, gara, berriak ba, ba proiektu bueno, pues, berritzaileak ba ezartzeko garaian. 2002an hartu genuen arrantzauntzia izandako itsasontzia, Mater eta ba, bueno, museoan bilakatu genuen Era horretan, ba, bueno, ba, gure Gipuzkoa maian eh, dugun museo berezinetakora da eta museo ekoaktiboa gainera ezen ez dugu ba, bueno, ba, bakarrikan bisitariak ba, ezagutzea eman nahi, ba, nola lan eta nola e, bizi ne, diren gure arrantzaleak, baizik eta batez ere ba herritarrak gurera etortzen direnak bisitariak, ez, ba, konturatze, konturatzea ba, ze garrantzitsua den norberak dakan poterea, kontsumitzaile bezala, ze gauza egin ditzakegun, hau da, ekintzaile izan gaitezkela. Hortatik hasita, ba, egin ditugun proiektuak herritarrak ba, e, indartzeko izan dira. Beti ere itsasora begira eta Ecofish proiektua orain dela 3 urte hasi izan hondakinen inguruko arazo larria begibistan zegoen eta egin genit, egin ditugu hiru urte hauetan, hiru azken hiru e, urte hauetan, ba kanpaina ezberdinak itsas hondakinen inguruko arazoa zabaltzeko mm, Euskal, Euskal kostaldetik nadigatu dugu gure Mater Itxasontzi museoarekin, bai? Eta aurten nahi genuen beste aurrera pauso bat egin. Mm, nahi genuena zera zan, nolabait ere gizartea mm, Eko ekoaktibatu edo e, e, nola baite ba, gizarteak e, bere, bere aukera ezberdinak ez ba, martxan jarri itxas erronka honi aurre egiteko. Horretarako, ba, hasi bueno, gara, lanean hasi gara dagoeneko ba, ezagutzen dugun talde, talde batzukin, ez? Ba, eskolekin gu museoa izan da, ba, urte asko dara matzagu eskolekin lanean, gazteak, ezagutzen ditugu asko, balak iguze potentzial dakaten, eta uste genuen oso, oso polita izango zela, ba, beraiekin lanean astea, eta beraiekin batez ere ez, ba, e, beraiek protagonista egitea, itxas ondakinen erronka hau ez, ba, bueno, horri konponbide aurkitzeko. Horretarako, ba, egon dugera lanean, e, bueno, zidugu si kurtxo honetan, eh, berreun ikasleekin, ikastetxe ezberdinekoak, eta lehenengo fasea bukatu ondoren biga, e, jarraituko dugu baita ere hainbat e, ikasleekin, eta proiektu honetan, No, e, lehenik egin duguna da erronka bere ganatzea. Hau da, guk ez duguna itxas ondakinei buruz hitz egiten dugunean, eh? ba, bueno, nola baitere kanpotikan datorren zerbait sartu atera bueno, ez da, ez da nerea. Le lehenengo pertsonekin egin dugu lan, eta pertsona hauek, gazte hauek, ez, implikatzeko erronka beraiena, e, eh, izatea, eh, ba, ba, lortu nahi izan dugu lehenik, bai? Eh? horretarako egin dugu lan, ba, e lokalki, etxean, eskolan, eh, gure herrian, zer, zer egin dezakegun guk, zer dago, nola dago, nola afektatzen gaitu guri, bai? Eta era horretan, ba, ba, ausnarketa hori egin ondoren, eh, ausnarketa ikerketa egin ondoren, ba, e, erron, erronka behin bereganatuta, eta noski ba, motivazioarekin, bai, eh, beraiei indarra emanez, eh, beraiek eh, dakaten aukera ezberdinak ez, eh, ba, mai gainean jarriz eta animatuz, ba, lortu, eh, lortu izan duguna, da mai gainean jartzea hainbat eh, lokalki beraiek eh, gazteak ba, e, martxan jarritzaketen ba, proiektuak itxas ondakinein aurka egiteko. Hmm. Azkenean, lortu behar duguna da, ba, e, ez bakarrikan itxas ertzean bizigaren ontzat, baizik eta batez ere, E, ba, lur, lur aldean, e, ba, barnek aldean, e, bizit, biziren ez den itxas inan eguneko laro ba, lur barnean sortzen bai da, ba, kontzientzia hartzea lokalki gure eguren, egunerokotasun horretan, e, aldaketa txikiak eginez, ba, ze, ze konponbidea handia egin egin dezakegun, ezta? Horretarako aurkeztu, bueno, lortu diren ba, proiektuak dira aldaketa txiki hoiek, eh, ba, bultzatuko dituztenak, hm? Mm? Aurten, eh, bueno, diru laguntza honi esker jarraituko dugu, eh, honi proiektu honi, ba, ba, bueno, ba, e, borobiltzen eta gure gure ideia da estendarizatzea eta behin ba, bueno, ba, gizarte osora, ba, nola bait, ba, bueno, tresna bat izatea, ba, baliatzeko itxasondakinen aurkako ba, bueno, arazo mm? Eta hori, ba, honekin bukatu nahi dut, eh? hori eskerrak emanez, eta, eta alkarlena eh? ba, ba oso garrantzitsua dela, eta bueno, ba, bide horretan eh? ba, ba gaudela prest lan egiteko esanez. Mil esker. Oso, no. Ez no. da ki kaldera dut gozuen, zerbait jola argi galdituztala, o... Bye. Sobre otro tema, ¿se puede preguntar? Sí. Eh, ayer, Jonan Fernández, eh, eh, sí. eh, Fernández anunciaba la intención del Gobierno vasco de abrir centros eh, de atención... ¿Puedes arremarte un poquito el micrófono, por favor? Sí. Ayer, Jonan Fernández anunciaba la intención del Gobierno vasco de abrir centros de urgencia para atención a inmigrantes. Hablaba de Vizcaya y de Guipúzcoa. En Guipúzcoa, ¿cómo está la iniciativa? Bueno, pues estamos, yo creo que Joan Fernández al final apuntaba a una necesidad eh, y en este momento estamos en la fase de, de interlocución, es decir, de, de coordinación y de diálogo entre las instituciones para dar una, una resolución a esta cuestión. Antes hablaba, ¿no?, yo de, en la propia rueda de prensa de que necesitamos tener mecanismos de atención a estas personas que son un poco de choque, de, de emergencia, porque necesitamos garantizar su bienestar, su dignidad. Eh, y evidentemente nosotros en este momento lo estamos haciendo en un espíritu de coordinación y de colaboración interinstitucional y lo seguiremos haciendo. En la medida en que esta cuestión se convierta en algo y tiene pinta de que se puede convertir en algo bastante estructural, evidentemente necesitaremos eh, también ese aspecto desde el, punto de la, de, desde el punto de vista de la coordinación interinstitucional, necesitaremos nuevos instrumentos. Y en ello estamos, en la definición de los mismos estamos, estamos en ello. Que yo no hablaría de, en este caso de instrumentos concretos. Yo esperaría que las instituciones lleguen a un acuerdo, cada uno desde su competencia, desde su punto de vista y en un espíritu de colaboración. Y una vez que lleguemos ya a una definición concreta, la haremos pública. Pero no me, no me gustaría adelantarme a esta situación. Va, y, eh, ni que hay patud lenago, no la. Eh, va a. va eh, ba, bat. egunero daukaguna eta horrek erantzuma behar duela, pertsona horiek bere e, duintasuna merezi dute, bere eskubidea dauzkate eta guk hori bermatu behar daukagu. Eta hori izango leitzateke pixka bat, e, bueno, egin beharreko kontu bat, eta arlo hori ja egonkortzen den neurrian eta itxura dauka, ba hemendik aurrera ere e, izango ditugula horrelako kausua bat baino gehiago, ba erakundeok orain arte eduki dugun elkarlanarekin jarraituz, ba tresna berriak gauzatzeko eta zehazteko elkarlanean da oraingo definizio lan batean gaudela eta horrek fruitua baditu denean ba egingo ditugu publiko baina oraingo ez bentzet ez nuke aurreratu nahi oraingo ez bentzet elkarlaneko eta elkarlizketako fasean gaude Joño Basaitz valema dago Xiari asko